Amorebietak Urritzen jokatzen badu ere, bere entramendu gehienak bertan egiten ditu, Solonen. Gu, ostegunez, bertan etorri gara. Izan ere, 2 egun barru, Osasuna beren aurkako partida jokatuko dute Urdinek. Bertatik eta bertarako. Pasaren denboraldian, Amorebieta taldeak bere historian lehendabiziko aldiz jokatu zuen 2. mailan. Urdinek ordea, ezin izan zioten Espainiako zilarrezko mailari eutsi, eta aurten, lehenengo RF-EF mailan ari dira. Honek plantillaren ia berregituratze osoa ekarri zuen. Lehen jaurdunaldietan, beheko postuetan larri ibili baziren ere, egoerari buelta eman eta playoff postuetan daude bizkaitarrak. Guk, beraien entrenamendua eta Osasuna promesasen aurkako partidua ikusteko aukera izan dugu. Horrez gain, Xabier Etxeita kapitainarekin eta txapelketako pitxitxia den Eneko Jauregirekin egon gara. Bueno, jarraitzegiok, hemen gaude lehenengo RFF mailako pitxitxiarekin. Eneko, zelan? Ondo, ezta, egizan, posik. Etxien da, gaina ekipoa 5. postuen gauz, así que playoffetan posik. Individualki, urte oso nadabil izeten, taldie bai ondo dabil, ezta? Bai, hori da, zuk esan zumoden, urtia ondo dabil juten, individualki eta bai kolektiboki, bai hori hasieran egin txartu ginen. Azkenien, uste jornadat azken ginela, da azkenien horrik usti ez da erresa. Bai, bueno, jakin genuen hori, jornadak aurrera jun gorrantzen gogan nula, eta hor gauz eta goazko goaz. Azkenengo urtietan, kanpotik ibili zara, talde desberdinetan ibili zara, eta ez duzu hori konfiantzi edo lortu, aurton Urritzen bai lortu duzuna eta golak sartzen zabiz, 11 zoaz ja, zein da gakoa edo klabie? Bai, zuk esan zumoden, azkenien kanpora soiez, txetik kanpo bakarrik, eta azkenien faktore asko egozuz, azkenien konfiantzi ez badekozu, nire ustez galdut ezauz, eta oine hori, etxera torteko aukeri eukin nagoen, etorri nintzen, eta hori da, zuk esan zumoden, gauzako ondo urtetan, eta nik uste dana dela klabie. Bai, zu fizikamente ondo gotie, konfiantzie, zure inguruko jentie begaz tranquil eta posik egotie, eta gero, zela izan gauzak ondo urten dienien, dana errezo ikusten da. Beti izan da, Zornotzako aldagelie familio bat dela edo, zelako erroioa da hor barruen? Bai, egiz izan, nik oine bizi zendot hori, eta ez da egiti zeu zer ikusi guazuen gaur entrenan altzuna esan, baina bai. Eltzizaren momentutik danak pertsona normalak, ez teko inok arrogantziri beste bate baino gehiago, eta azkenien hori asko eskartzen da, eta gero zela izan ikusten da. Eneko, taldien jokatzeko eri edo ondo dator zure karakteristiketara, zein alda izen gakoa hori 11 gole joateko? Bueno, egiz izan Urritzen gauzak oso argieko guz, eta azkenien zela izan etxik ez da arrazoi izan da, baina aukera asko sortzen guz, eta oinek izan bai kanpora joaten garen bai, kanpoan oso gustora sentitzen gara, eta azkenien hori nik zan zumoden 11 gol daro batez, eta hori nio ez da mala partidu ez da izan garatzen dien exactamente, baina bueno, espero gol gehiago etorti. Azkenengo galderie erronkatzu bete edo, zemat hor dago erroi hona ekipan da bena. Azkenengo galderie hori erronkatzu bet, zemat gole sartingo zuz? Bueno, galderi bai hon hasi nintzenen gola sartzen galetu ustien eta beti izan dut bardina, ez dut jartzen zenbaki bat, jarotako izago izetik gero eta beto ez da baina 11 daro batez, eta espero hori, azkenengo partidu heltzen danien, gelditzen den golak, horregaz gelditxe, baina espero dut nino asko gehiago torti. Vale, Neko, bueno, zapatuen gu porteria atxien nengo ara, así que golen bat sartzen bazun, badakizu kamerara joan eta zeu zerrein. Vale, perfecto, hola ningo gut, a ber, sartzen gun eta irabazten gun, da eskerrik asko zueri. Hartu, zapatuen gabez, ondo bili. Bueno, lehen Enekorekin, aurrelariarekin, eta orain ateeko zaintzailetako batekin, Xabier Etxeita. Haupa, Xabier, zelan gabiltza? Haupa, oso ondo, hemen etxe bueltan oso ondo gustora. Bai, gainera eguzki honekin, denbora honekin, zapaturako ja prest, ez? Bai, egia esan ezin gara kejau. Aste hau zuena eukin dugu eta zelaia peskertuko zauen, azken aldean kriston euritzak eukin dugu Urritzen eta zelaia bastante pesautzu egonda eta, bueno, oraingoan ikuste dute futbol lobea ikusteko aukeran egongo garela Urritzen.
Bai, eta bueno, eguraldia bezala, Amorebieta ere, bariduri eguraldiaren antzera dabiela, ez? Opurra makal hasi zineten, eguraldia be makal, eta orain eguzkia ateratzen ari dela, Amorebieta ere gorantz doa, ez? Nola daramazue azken aste hauek? Bai, egia esan hasieran ez ginen ondo ibili, normaltzat hartzen genuen, batez be, kategoria berria esan guretzako, jokalari barri asko, nik uste dut jokalari bi bakarrik geratzen diela igazko taldetik, eta normaltzat hartzen genuen hasieran, taldeak dinamika ona aukitea, ez aukitea. Orduan, ez ginen bat ere ondo hasi, baina nik uste dut jardunaldiak aurrera joan ala sendotasun bat aurkitu genuela, eta hortik aurrera taldea hasten joan zen, azkenean nik beti esaten dut, eta denboraldi bukaeran hor daude zenbakiak. Atzean sendo bazauz, astiro taldea hobetzen doa, eta nik uste gure kasua argia izan dela kasu horretan. Bai, zuk esan duzu, ez? Atzean sendo zaudenean, emaitzak ere badatoz, eta hori izan da Amorebietaren sekretuetako bat. Atea ondo zaintza, eta horietako bat, zu izan zara protagonista nagusia. Nola aurkitzen zara denboraldian zehar, oraingo jardunaldirako, nola aurkitzen zara? Bueno, egia esan gustora nago, jokatzen ari naiz disponible nauenean, hasieran aurrera denboraldira nintzen heldu, denboraldia hasita sartu nintzen taldean, eta azkenean normala da, ez da batetik aurrera zarenean ondo preparatzen edo pretemporadan berandu heltzen bazaren, arazo fisiko txikiak eukin ditut, eta horretan egon gara batez be denboraldia hasieran, gero astiro taldean sartzen hasi nintzen, eta kontinuidade hona aukin neuen, eta nik uste kasualidadez izen zara taldeak dinamika hona hartu zauela, eta sendotasun horretatik aurrera taldeak gorantza egin zauen. Da, asteburu honetarako, egia esan harinoko asteburutik korrik asko egin dagatoz, Barçauen kontra jokatu genuen, eta rekuperatzea kosta egiten ari da, baina, espero gu prest egotea. Bai, eta orain dinamika honarekin, 5. postuak, orain hemen goitik ikusita ligako beste taldeak, zein da zuen helburua? Egia esan ondo zelkatuta gaude momentu honetan. Playoffeko postu horretan gaude, eta guk nahi duguna dalik eta goren geratzea, beraz, ez dugu jarri helburu finkorik denboraldi hasieran, batez be hori, jokalari berri asko gaudelako eta kategoria oso gogorra dalako, baina nik uste dut taldeak kapasa dela playoff postu horretan sailkatzeko, beraz, horretan ekingo dugu buru belarri eta lortzen dugun postu horrek lortzea. Vale, eta, orain partidarako pronostiko bat, Xabi, nola geldituko da larunbateko emaitza hori? Ez dakit, nire dutena da Amorebietak irabaztea, ez da hori da helburu garrantzitsuena, emaitza bat esatekotan, bita huts esango nahuen, atea hutsean mantendu eta 2 gol sartzea. Hori, horrela izan daitela, eta espero gu gola sartzen badu gurekin ateatzean gurekin gol hori ospatzea. Beraz, eskerrik asko eta sorte hon, zapaturako. Bale, eskerrik asko nondik egongo zarete, gutxi gora bera, bakizue? Atearen atzean edo bestearen atzean, segun nun sartzen duzuen gola, beraz, handik ikusiko gaituzu. Eneko hori izan dutzu, berak aukera sartzeko. Ondo. Eskerrik asko. Zui. Jokalariez gain, Aritz Mujika entrenatzaileari eta klubeko presidentea den Jon Larreari ere galderak egiteko aukera izan dugu. Lehenengo eta behin, zeran heltzen da taldea parte honetara? Oso ondo, puntua lortu denuen lehenengo astean, zelai oso zei batean, eta orain puntu hori hona egin bat dugu, 3 puntuak etxean lortzen, eta aurkari oso gogor baten aurka. Aurkaria gaztea, baina gogorra esan bezala, oso fisikoa, beti jokatzen ere badakina, zer dauka pentsata taldeak aurre egiteko osasuna beri? Lehenengo eta behin, beraien indar hori, gu ere berdin jokatu, bakigu oso joku gogorra egitu dutela, joku direktoa, punta handi batekin, eta gero jokalari, filiala tipikoa da, ez? Lehenko astean Barça baten kontra jokatu denun filiala, eta beste modu batean jokatzen du, oso fisikoa, eta oso gogorra, eta horren aurka gu ere berdin egon barria, bestela horretik pasako ditute. Nun egon daiteke partidaren oreka alde batera jausteko arrazoia du?
batez ere intentsitatea sartzen, eta gero uste ondo hartzen bakoitzak bere kaidak eta gelditzen diren baloiak, eta gero jokatu ez, hasiera batean partidua bakigu zen nondik joango den, baina azkenean gure armak ditugu, intentsitatea sartu, vertikalak izan, eta gero arian eduki efikazia hori eguna azkeneko egunetan eukitzen ari da. Erreportaiarekin jarraitzeko, Amorebietako presidenteak engaz, eta lehenik eta behin egunerokotasunaren gainen galdetzeko, nola ikustezu eguntaldia eta nola ikustezu larunbateko neurketa? Taldia orokorrean ondo ikusten dut, ez? Egia esan hasiera gogorra jakule, pasan urtetik ona taldea barriztatu behar izan dugu, da horrekin denbora eskatzen dugu. Da nik uste dut azken boladako partiduak ondo ikusten dut taldea, posi dagoz, eta urrengo zapatuko partidaren inguruan, partidu guztiak gogorrak dira, eta azken baten guri gehien arribatzen duzkine da, gure maila emon, gure taldea ondo egotea, izan barra. Oie, batu duzu, egokitzapena maila berri ontara ez dela errez esan, taldea guztiz bera berri dutu duzu, Nola ikusi duzu, zelako izan da prozesu hori hainbeste jokalari berri etortien? Hasieran esan dudan moduan, ezberdina egin zen, ez? Gainera, bagenekien aurre denboraldia luzerako joango zala dine fitxaketak egiterako orduan 12 jokalarik hasi ginen, gero apurka-apurka jokalari barriak heltzen hasi ziren, eta, eurek ezagutu arte, euren denbora hartu behar izan da, baina lehen esan dudan moduan, nik uste dut orain ja talde bat dela, eta euren artean giroa oso ona dela igertzen da. Eta amaitzeko oinartatu dagoela boladan dela taldea, zein da aurtengo helburua? Aurtengo helburua Osasunari irabaztea, hori baino ez. Eta epe luzera? Osasunari irabaztea. Mila esker. Zeuei. Dagoeneko hasi da Amorebieta eta Osasunaren norgehiagoka. Urritxe futbol zelaia lepoz dago eta izerdi patxetan ere hemen da. Ea gaurkoan urdinek garaipenaren bidea hartzen duten. Goazen Amorebieta! Jokoari dagokionez, partida oso berdindu ari da izaten. Ez Amorebieta, ez da Osasuna promesazek ere ez du nagusitasuna ezartzea lortzen. Aukera garbirik egonez bada ere, Amorebietak gol bat sartu du, baina Iriarte erdilari venezolarra jokoz kanpo zegoen eta epaiek gola baliotsita utzi dute. Ea, urritxira hurbildu diren zaleek nola ari diran partida ikusten, eta beraien partidaren pronostikoa ere galdetuko diegu. Partidua atxeden aldian da, Amorebieta eta Osasunaren aurkako neurketa. Nola amaituko da partidua? Bat eta huts. Bat eta huts. Nik uste dut gola sartzen duena lehenengokoa irabaziko duela. Ze oso berdinduta dago eta... Orden Amorebieta sartuko du lehenengo gola, ez? Nik uste bai. Ez dakit, nahiko zail ikusten dut, ez? Lehenengo zatian, lehenengo 15 minutuek eurek ez dire bili oso ondo eta aukera batzuk egin doguz, baina gero eurek nagusitu egin dire, Gero lehenengo zatiaren bigarren zatia izan da eurena eta jokalari altuek dekiez eta nik uste dut hor txortxe ibiliko garala, Baina emaitza positiboa tetarako dabi, ez? Espero dut, aberria. Eta pronostikoa? Ez dakit, bat utz esango nuke. Bai, bat eta utz. Eta denboraldia zer, geroz eta hobeto da, Amorebieta, ez? Gero eta hobeto. Hor jarraitzen badeu, itxura honetan aurrean egongo da. Denboraldia amaierarako saria, ez da? Bai, ni pentsetan bai ez. Nik uste gogorra da, beti hor dago eta urtengo da aurrean. Horrela den eta sorte hon. Eskerrik asko. Bigarren partea astarekin bat, Zornotzarrak partiaren jabe egin ziren, eta gero eta gehiago hasi ziren iristen Osasunaren atera. Lehenengo parteko Iriarteren gola baliotzi behar zuten ere, bigarren partean erdilari venezolarrak beste gol bat egin zuen, eta honela Zornotzarrak bat eta utzekoa jarri zuten markagailuan. Aritz Mujikak egindako aldaketek berehalako efektua izan zuten. Izan ere, Dorrio, zelairatu berria izan zenari penaltia egin zioten. Eta Osasuna, jokalari bat gutxiagorekin geratu zen. Penaltia Jauregik sartu zuen, beste gol bat Musikarrarentzat.
lehen eta egin zorionak, gorko partien inguruen urritzeko partidu goiko bat, ez da? Nera porteria gutxien, posik ez da partidu da? Bai, eskerrik asko, egia esan oso pozik, partido oso zaila, hasieratik, partido, banerek digune olako partidu bat izango zela, uste, pizkanaka hobetzen jugara partiduaren enean, lehenengo zatia kostau zaigu, egia esan, aurkariak oso ondo dira, oso aurkari gogorra, eta, zu esan dezun bezala, azkenean irabazi beharreko partidua zen, eta 3 puntua lortu ditugu, eta oso pozik porteria gutxean utzi dugulako. Lehenengo partetik bigarrenera aldaketa bat egon da, presentzia gehiago atakean, gehiago heldu zarete, zein zen da aldaketa edo zein eritxekin duzu ez? Batez ere, beraien intentsitatea jarri, berdin-berdina edo gehiago, eta hori uste hasieran lehenengo zatian beraiek asko hobeto ondura, disputetan, erorketak hartzerako garaian, eta egia esan zentzu horretan hobeto ondura, uste hori bigarren zatian hobentu egin degula, eta gero pixkat baloia gehiago euki, ezkendu aurreneko bezala, kostatu zaigu aurreneko zatian baloia eukitzea pixkat, eta gero uste gola ere lasaitasun pixkat eman digula, eta hobeto egon gehala. Hau izan da guztia, espero dugu gustatu izana, eskerrik asko Amore Bietari, bere zaletuei eta klubari ere, eman diguten tratuagatik eta eskainitako aukera honegatik, eta espero dugu datorren urtean, bigarren mailan aurkitzea taldea, eta beste bideo batekin etortzea kanalera. Zuek, badakizue, bideoari like emon, lagunen artean zabaldu eta ez ahaztu, arpidetu. Eskerrik asko!